Datorren igandean, azaroak 19 ospatuko dugu Gabirian, errezil zahar lehiaketa eta baserriko produktuen azoka. Hain zuzen ere, 21. izango da aurtengoa. Naiz eta ia badiren 26 bat urte hasi ginela honetan, baina hainbat urtetan ez dugu egiterik izan, hainbat arrazoirengatik. Azoka goizeko 10:00-etatik eguerdiko ordubiak arte edo izango da, eta azokan parte hartu nahi dutenek goizeko 9:00etan ekarri beharko dituzte euren produktuak prestatzeko lehiaketa. Lehiaketan alde batetik errezil sagarrarena izango da, eta bestetik sagar goxo edo membrilloarena izango da. Baina horretaz gain, ia badira hainbat urte hasi ginela Goierri beheko ezti lehiaketa ere bertan egiten eta bertan izango da. Egitaraua nolabait urterokoa izango da, baina horretaz gain, aurtengoan berrikuntza gisa edo txertatzen erakusteko saioa izango da goizean zehar, eta horretaz gain, sagarrondo bat inausiko dugu hemen inguruan dugun sagasti batean. Sagarrondoaren inausketa goizeko 11 galdera izango da. Eta azkenik, jendea animatu nahi nuke, bertara etor daitezen, baserriko produktuak erostera, eta horretaz gain, artisautza salgai hainbat gauza jarriko dituzte, eta horietan ere produktuak eros ditzaten. Besterik ez, datorren igandera arte, eskerrik asko.